Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur nitriloi buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, molekula batzuk izendatuta dauzkagu eta marraztu beharko ditugu. Lehenengo kasuan, butano dinitriloa daukagu. Hau da, butano denez, 4 karbono dituela kate nagusia dakigu, eta gainera nitrilo taldea dauka 2 aldiz. Orduan, lehenengo eta behin, 4 karbono ipiniko ditugu. Eta, 2 nitriloak 2 ertzetan. Hau da, lotura 3,2 nitrogenoekin. Eta orain, hidrogenaz betetzen dugu katea, eta listo. Horrengo kasu honetan, daukagu pent 3 inonitriloa. Hau da, lehenengo eta behin, 5 karbono ditu kate nagusia, lotura 3,1 bat daukagu, eta nitrilo bat. Hau da, gure talden nagusia nitrilo izango da. Lehenengo eta behin, 5 karbono ipiniko ditugu. Eta ertze batean, nitriloa, ni hemen ipiniko dut. Orduan, hau izango da, nire lehenengo karbonoa, zeren eta talde nagusia hurbilin duen karbonoa da. Orduan, 3. karbonoan, lotura 3,1 bat ipini beharko dugu. Bat, 2, 3, hemen lotura 3,1 bat. Betetzen dugu loturak eta hidrogenoak, eta horrela geratuko da gure katea. Horrengo kasu honetan, prop 2 enonitriloa daukagu. Berriro ere, daukagu 3 karbono dituen kate bat, lotura 2,1 bat, eta nitriloa da gure talde nagusia. Orduan, lehenengo eta behin, gure 3 karbonoak ipiniko ditugu. Lehenengo karbonoa zein den jakiteko, nitrilo taldea ipintzen dugu. Adibidez, hemen, hau da, hau izango da nire lehenengo karbona, eta arantza zenbatu behar dut. Eta 2. karbonoan, lotura 2,1 bat egon behar da, horrela. Hidrogenoz betetzen dut, eta horrela geratuko zen gure katea. Eta azkenik daukagu etano 1,1,2,2 tetra karbonitrilo. Hau da, lehenengo eta behin, etano daukagu, orduan 2 karbono bakarrik. Baina, gure talde nagusia, ikusten baduzue, karbonitriloa da. Hau da, gure talde nagusia karbono eta nitrogenoa izango da. Hau da, lehenengo karbonoan 2 talde nagusi, hau da, hemen adibidez, C nitrogenorekin, eta beste bat karbono eta nitrogenoa, hau da, A guztia karbonitrilo taldea delako. Eta beste karbonoan berdin, 2 lotura izango ditu beste 2 karbonoekin, eta karbono horiek lotura 3,1 bat izango dute nitrogenoarekin. Hidrogeno bat ipiniko dugu karbono bakoitzari, 4 lotura izateko karbono bakoitzak, eta horrela geratuko da gure molekula. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.